Egunon, gaur pinate egandea du, betiko ohitura jarraituz, hona etorria, Jorramendia, eta pixka eta hemengo jendea alaitze du. Gehiena behintzat dantzan da jartzen dira, eta, bueno, momentu poli bat pasatzen den. Eta gero gaina, behaientzat memoria lantzeko eta oso ona da ere bai. Zatik ez da bakarrikan aitzea bestik, baizik eta kantatzea, eta pixka gogoratzea lehengo gauzak, eta oso ona da. Son las flores en el campo, ay qué bonitos son los cerdos en el jaula, ay qué bonitas son las chicas de este pueblo, a la vejez suelen decir mutilik nahi eta mutilik Daramatzagu ja urte pilo bat, ekitaldi hori lantzen, eta gero horrelako gauza gero ikusten die inauteritan zehar nola jendea bai txarangatan eta bai konparsetan parte hartzen du.